Itxura guzien arabera, Nafarroako hurrengo foru presidentea izanen dena, daukagu goizeko tenore honetan, Irrintzidorreko Euskal Herria Irratiko estudio nagusi honetan. Usu Barkos, Anderea, egunon? Egunon, bai. Eta ongi etorri gurera. Eta zer moduz gaude? Bueno, lan. Aurpegi hona daukazu, irudipena daukat, asteburu honetan atxeden hartzeko tarteren bat eukiko zen. Bai, beharrezkoa gainera, eta, bueno, hilabete pilo bat izan dira landalan, eta beharrezkoa zen hori atxedentxo bat hartzea, eta horrela indut, eta iasan, bueno, indartuta, eta oso ongi. Honen politikaren lehen lerroan zabiltza, baina garai batean kazetaria izan zinen, eta kazetaria bazara. Hori bai. Ez da eta zalantza eukidut aurkezpena egiteko tenorean izan ere, aktaz oraindik jabetuetzaren honetan, zer zara, parlamentari hautatua, lehendakari inpektore, inpektore, ez da pensatu ere ez. Baina bai, parlamentari hautatua, eta datorren 17an, ez? Izanen naiz, Napar parlamentaren, ikuste, benetan, horre bat dela, oso, inoiz pensatu ez izan da gainera, eta hortik aurrera, ikusiko guia zenolako erantzunkizuna izanen deguna, aldaketan, baina aldaketa izanen da, hor, beti izan duan bezala, gero bai badauka, gizarteak erabakita erantzunkizun berezia, eta hortan ibiliko gara datozen aste hortan. Lehendakari izateari begira, nabarduratxo bat, hauteskunde gaueko oroitzapen bat, nabardura bat, atentzio eman zidana. Gero abaiko jarraitzaileen aitzinera gertu zinelarik, ez zizuten esan Usue lehendakari, baizik eta Usue presidenta. Kanpaina hori izan da, ez? Egia da, gazteleraz, lehendakaria horrela esan da, bai gazteleraz zein euskera zein da, o erderaz da euskeraz, oso kargu instituzionala bihurtu dela elkartearen zean, eta Euskal Erkidegoaren kargu instituzionala, gure ustez, ona izango like, Nafarroan berriz, orain arte izan den bezala gazteleraz presidenta eta euskeraz lehendakaria. Euskaraz presidente erabili izan da. Baita, bai, baina gure ustez, ona izango like, ikusiko dugu. Berreskuratzea ona izan elitzateke. Usue presidenta eta Usue lehendakari erabiltzeagatik hauteskunde kanpainan goiburu bezala kanpaina pertsonalista egitea egotzi zizueten eta kritika dezente jaso zenituzten. Balirudike emaitza honak eman dituela? Guk oso argi, eta gainera hori aztertua izan zen bere momentuan, bere garaian, gure sigla oraindik ez daukala indarra, ez? Behar duen edo, azkenian proiektu politikoak eta esparru politikoak hortan, daukan indarra. Eta bai aldiz, Usue Barkos ezaguna zela, eta horrela biratu zuten adituek, nik ez dakit. Kanpaina personalista ez lidergoaren kanpaina, hori da saiatu izan deguna. Lidergo bat dagoela, posible zela, ez bakarrik gugeu bakarrik, argi eta garbi gainera aldarrikatu dugu hori kanpainan, jakin bagenekiela aldaketa etorriko zela elkarrizketaren ondorioz, akordioaren ondorioz, bakizu, behin eta berrizupenek erabili dela, Navarra Tierra de Pactos, baina azkenean ez zituzten ez itunik ez akordiorik lortzen, ez? Eta azken 3 urteotan ikusi dugu zenolako politika bakardadean egindako politika izan dela Yolanda Barzinarena, aldiz oso argi geneukan beharrezkoa dela eta horrela eramango dugu aurrera, baina horrek ere lidergoa behar duela, eta gure apostua horre izan zen, eta gizartearen emaitza hori ere. M24 historiko horretatik 15 egun joan zaizkigu zehazki, gaur. Asteburu honetan atxedena hartu duzu, beraz da perspektiba horrekin, ze balorazio egiten duzu? Oso garrantzitsua izan zen igande hortan gertatu zena parlamentuari begira, baina are gehiago Nafarroako udal mapari begira. Gogoratu behar UPNren politikak nolabait erantzun zorrotza eta zigor zorrotza izan duela gizartearen eskutik, eta horrela ikusiko dugu datorren larun batean. 13an ikusiko dugu zelan UPNek galdu ditu hiri herri eta hiri garrantzitsuenetan galdu du boterea, galdu du gainera demokratikoki, eta gizarteak, Nafar gizarteak argi eta garbi esan du beste politika egiteko modu bat nahi duela. Hortan saiatuko era, eta esan bezala nik uste hausnarketa argiena hori dela, ez? Nafarroako udal mapa politiko horretan zenolako erantzuna izan duen UPNek azken urteotan egindako politika.
Horritzen naiz gaur horretan gure webunean agerkarian bi goiburu jarri genituela, aldaketa garaile eta UPN galtzaile. Horritzezu hori xebera nabarmentzen ari zinen. Nola akusazu UPN porrotean, nola kudeatzen ari dira porrot hori? Gaizki, oso gaizki. Politikoki diot, egia da UPN jarraitzen duela izaten azken hauteskunde hauen ondorioz hainbat lekutan, hainbat erakundetan lehenengo alderdia, baino egia da ere gehiengo horiek ez dira beharrezkoak edo behar direnak instituzioak aurrera ateratzeko. Da, nik uste hor hausnarketa oso berezi bat egin behar duela UPNek. Jarraitzen du hitz egiten, gehiengo absolutua izango balu bezala, eta gizarteak ez dio hori esan kontrako aldiz. Beraz, politikoki oso gaizki, oso galduta ikusten dut, konortea galduta, benetan bai. Eta zer nolako posizioa espero duzu? Zer nolako posizioa eginen du? Eskuin politikoak eta kasu, eskuin mediatikoak Nafarroan? Eskuin mediatikoak dagoeneko, ez Nafarroan baizik eta estatu mailan printzipioz, arazoa handiak dauzka beste zenbait lekuetan, ez? Nik askotan esaten dut zenbat eskertu beharko diegu aldaketaren alde gauden naparrok egun Manuela Carmenari benetan, zen azkenian fokoa hor sartu da, hor geratu da, eta eskuindar mediatikoa estatu mailan, hortan ibili da, hasi da dagoeneko, onuntz begira, baino egia da, orain arte izan ditugun, presio haiek, ez direla izan lehenengo asteotan, eskuindar politikoaren oposizioa zen olakoa, zen motatakoa izango da, orain arte ikusi dugunaren arabera, esan dizudana, nik ezakit, ez da politikoki oso argia izan UPNren erantzuna orokorrean, ikusiko dugu, 4 urte dauzkagu, espero, 4 urte dauzkagula izango ditugula lan egiteko eta gauzak baretzeko, gai gasko izanen dira non parlamentuaren gehiengoa beharko dugula, besteak beste autogobernuaren zenbait tresnak Madrilen aurrean defendatzeko, eta hortan denok elkarrekin egon behar dugu, nola ez? Eta zein enean izanen da indartsua Madrilgo presio hori. Aurrekoan Yolanda Bartzina foru presidente, jarduneko presidenteak, Espainiako telebistan esan zuen, egungo Nafarroak Hildarren aurreko Alemania dakarkiola gogoratu. Orintxe, ohar bat pasadiate erredakziotik, gaur goizean Kope irratiko goizeko saioan izan da, eta esan du, Geroa Bairen eta EH Bilduren helburua dela, Nafarroa Euskal Herriko 4. diputazio bihurtzen. Ez da hori, ez gure asmoa, ez aldarrekatu deuna, ez da errealitatea ere, agian nik esango nuke, diputazioei begira, nik uste zenbait gauza dauzkagula, UPNren gestioa bizi izan edo jasan izan ondoren, zenbait gauzak begiratu behar ditugula, errekuperatzeko, ez dakit, tresna finantziero bat, besteak beste, ez, edo eta, zenbait gauza, beraz, ez hori ez da helburua, baino bai egia da, azkenean hori badela UPNren obsesioa. Gure helburua ez dena, haien obsesioa bada, nik uste mamuen garaia maitu dela, eta hobe egingo lukela Yolanda Bartzinaren, Yolanda Bartzinak berak eta bere ekipoak, botere transmisio hori prestatzen hasten, ongi egiten, eta gauzak lasai ongi egiten. Izan daiteke, ez da, M24ko beste titularretako bat UPN, bere beso mediatikoa, saiatu zen ezartzen ardatz zahar hori, konstituzionalistak eta abertzaleak, ordenua versus kaosa, eta ez zuten lortu. Esan bezala eta behin eta berriz erantzun dugu, kanpaina hasi aurretik UPNek beldurraren beldurra erabili zuen argudio bezala. Kanpainan bere leloa izan da, benetazko leloa, ez lelo mediatikoa, baino hortan ibili da behin eta berriz, eta horrek ez zuen eraginik izan, kanpainan zehar ez gainontzeko alderdien artean, eta ez da, aregiago gainera, ez da 24an bertan bozkak ematerakoan. Baino gauza bat esaten dut, ez du oraingo honetan ez da ere lortuko gure arteko ezakit ezadostasunak, ezakit areagotu alako mezu batekin. M24ko beste titularretako bat izan daiteke, PSNek giltzak galdu dituela. Zer garrantzi ematen diozu horri?
oso garrantzitsua da, zen, azken 12 urteotan ikusi izan dugu zenolako erabilera egin duen alderdi sozialistak, Nafarroako alderdi sozialistak eta orokorrean PSOEk berak zenolako erabilera eta zenolako erantzuna eman dio bere jendeari, PSOE bozkatu zutenei edo PSN bozkatu zutenei aldaketa lortzeko. Ez da behin izan, 2007an izan zen, 2011an berriro ere errepikatu, 2014an ikusi gendun zenolako gestioa egin zuen zentsura mozioaren inguruan. Beraz, nik uste hor ere gizartearen erabakia, ez? Azkenian giltza hori alderdi sozialistari kentzea. Giltzak kentzeak ez du esan nahi hor, alderdi sozialistak bidea badaukala edo denbora badaukala bide bat egiteko, eta da, UPNren nola esango nuke, UPNren baldintzatzeko kapazitate hori gainditzea, UPNek baldintzatu du askotan PSNek horrela onartu du, eta 4 urte dauzka gauzak ongi egiteko, baino beraien helburua da, beraien erabakia, nik beti esan dut, geroa baik aukera hori emanen diola, beti aldaketaren aldeko aukera, besterik ez. Pasadizo bat kontatuko dizut, ene uste makalean nahiko adierazgarria dena. Lakide batek kontatu dit, hauteskunde gaua egin zuen PSNren egoitzan. Eta kontatu dit, zenbaketa egiten ari zirelarik, haiek emaitzak 2 bloketan zatitzen zituztela, aldaketaren aldekoak eta kontrakoak. Eta haiek beren burua PSN sartzen zuten aldaketaren kontrako bloke horretan. Arritzen zaitu, zer iruditzen? Ez, nau bat ere arritzen, esan bezala, azken 12 urteotako historioa da. Aukera izan denean UPNek uko egin dio, PSNek uko egin dio aukerari, baina egia da ere, eta nik beti mai gainean jarri nahi dut, eta nik uste politikoki kontutan izan behar degula ez bakarrik zer den PSN bere zuzendaritzan ikusi izan dugu, baina PSNek atzetik bauzka oso nire ustez boto bereziak garrantzitsuak eta aldaketaren aldekoak. Beraz, haiek errespetu osoz begiratuta hor gure proposamena, baina esan bezala, horrek ez du atzeratuko, horrek ez du geldituko aldaketaren bidea. Pasadizo bat kontatu dizut, orain hipotesi bat. Irudipena daukat, gobernua osatzeko negoziazioetan, ohikoa da negoziazio batean hasieran indarrezko jarrera bat jartzea eta gero hortik beheratzea pixka bat, ezta, akordiora iristeko. Eta irudipena daukat, batetik zuek ari zaretela PSNri eskua luzatzen eta bestetik EH Bildu aipatzen ari dela etengabe lauko koalizioa eta azkenean PSN bazterrean geratuko dela, lauko koalizioa ere bai eta erdibidean nolabait ere elkartuko zaretela. Zer iruditzen, nire hipotesia? Nik hipotesi hori beida hauteskundeak izan aurretik marraztu nun, beraz. Zer esango dizut? Bai, hipotesia da, eta litekeena, liteke. Hortxe utziko dugu. M23ko beste titular bat, ustez garrantzitsuena. Aldaketa garaile. Aldaketaren gobernu osatzeko bilera erronda egin duzue jada, buruz burukoa, orain beste fase batean sartu behar duzue, baina iraganeko fase horretaz zer balorazio egiten duzu? Buruz buru egindako bilera hori ez? Bida, nik uste momentu honetan Nafarroaren gizarteak, Nafarroko gizarteak behar duten edo behar duen erantzunik lehentasuneko erantzunetan, akordiorako zea esparru ederra daukagula, oain 26 parlamentari errepresentatzen dugun indarrok. Beraz, esango nuke, naiz eta gero gauzak finago marraztu behar ditugun, eta ez bakarrik hori, baizik eta nik esango nuke, hemen helburua ez da gobernua lortzea, hemen helburua da aldaketarako gobernua, eta beraz, datozen 4 urteotarako lana ongi finkatzea. Akordioak izango dira, eta ez adostasunak baita ere. Eta hortan nik uste erantzunkizunez, zintzotasunez, eta ausardiaz egin behar dugu lana. Nik uste aldaketaren gobernuaren helburuetariko bat da datozen urteotan aldaketa lasai horrekin jarraitzea. Eta hor daukagun lana, ez da batera erresa, baino ni hortan baikorra naiz. Akordio programatiko horri begira, guziok esan duzue, alor soziala lehenesten duzuela, batzuek herritarren erreskatea deitzen duten hori. Aski diru topatuko duzue, diputazioko diru kutxan?
Beida, bide horretan, eta horrexigatik guk proposamena egin genien gainontzeko alderdiei, ez? Azkenian, Geroa Bairen programa da gehien botu jaso duen programak, eta horren inguruan, baraztu zazue zeintzuk diren, alderdi bakoitzaren, marra gorria gure programarekiko, eta alderdi bakoitzaren lehentasunek zergatik, zu esan bezala, momentu ekonomikoa da dena, ez dakigu azenolako egoera aurkituko dugu Nafarroako administrazioan, eta zenolako egoera Nafarroako kaxan, ez? Ogasunak manejatzen duen, zuzentzen duen kaxa horretan. Gobernuaren helburuetariko bat ez da bakarrik halako bete beharrekin edo bete beharrei aurre egitea baizik, eta baita ere, ingresoak lortzeko bideak jasotzea. Hor oso beharrezkoa da gure ustez reforma fiskala, Geroa Bai bere garaian aurkeztu zuen reforma fiskala, horrela eskatu digute orain gainontzeko alderdiek ura aztertzeko, gogoratu behar bere garaian gobernuko teknikoek onartu zutela gurea naiz eta errenta txikiengan errespiro handi bat eman, naiz eta esan bezala ahaleginak edo esfortzuak ongi bidertu eta ongi enkajatu erreforma fiskalura etzuela hainbeste galerak jasatzen PPN, PSNek eta UPNek onartu zuenak bezalakoa. Eta hor daukagu abia puntu bat oso garrantzitsua, ez bakarrik hori, kanpainan aldarrikatu dugu eta mahai gainean jarri dugu baita ere gurekideen artean laguntza behar dute egun enpresa guztiek, ez gehien bat txiki eta hartainek eta enplegua sortzerakoan hor daukagu beste lan mordo egiteko esparru bat. Beraz, esan bezala ez da bakarrik gizarteari begira eta gizartearen tresnei begira, ez da bakarrik haiek indartzea berriro ere, baizik eta gure lanen artean egon behar du nondik lortu ura aurrera eramateko dirua. Arestian aipatu dugu, foko mediatikoa gainean eukiko duzuela, eta foko mediatiko hori egin handi batean kontu identitarioetara eta bideratuko dute, ez da? Hor bazaudete, nortasunari edo identitateari dagokionez, kultura ezberdinetatik zatozten indarrak lauko gobernu horretan, edo bintzat lauko akordio horretan. Hitz egin duzu honetaz, nola kudeatu bizikidetzaren alorra, simboloena? Ez da gure lehentasunen artean izan, naiz eta euskararen inguruan, simboloen inguruan, ikuste badirela hor, neurriak, lehen hartzekoak, gainera, adosteko erresak, oso erresak direnak, eta hor, benetan, eta nik uste hor... Ez duzu arazorik aurre ikusten. Eta gainera, esango nuke ez dutela zergaitik arazo sortu behar gure gizartean, eta lehentasunen artean badirale beste asko. Abiadura handiko trena, klasiko bat horrelakoetan, ez da? Non euki ditzakezue arazoak abiadura handiko trenaren inguruan? Bida, kanpainan ikusi dudana da, arazoak ez dira hain sakonak, batzuk ikusi edo ikusarazi nahi duten modukoak, eta askotan izen kontua dela. Denok bat gatoz UPNek aurrera eraman duen proiektuak gaizki eramanda dagoela, denok bat gatoz momentu honetan UPNek sinatutako konbenioa errebisatu behar degula, eta gehienok bat gatoz, haien artean dinote, bat gatoz alako inbertsioak baretu behar direla momentuari begira, eta ez bakarrik horri, baizik eta lehentasunak ez darela Kastejon eta Iruñarako bide horretan, baizik eta Iruñatik eta Altsasura begira, hirugarren hori da, erraila aurrera eramateko proiektua edo lehentasuna. Nik ura, Adolfo Arraizen nahotik entzun nuenean, esan badaukagu datozen 4 urteotarako, adosteko ez bakarrik adosteko aukera, baizik eta aurrera eramateko lana. Eta berriro diot, nik uste azkenian arazo semantikoak eta lelo elektoralen inguruan direla ezberdintasunak, sakoneko ezberdintasunak baino. Akordio programatikoa, askatu beharreko lokarrietako bat, beste bat, desakordio programatikoa. Guri lantzen ari zarete, izan ere, lau hanka eukiko ditu, naizari esaten ari
laukide eukiko ditu ni gobernuak, baina lau hanka eukiko ditu. Eta akordioak izanen dira eta desakordioak ere, bai, nola kudeatu behar da. Ez gara hortik hasi. Akordioen hildotik hasi gara, baina ura ere eta horri ere ekin beharko diogu eta jakin badakigu. Lehentasunen artean akordioak direla benetan, sakonak eta gingoak, baina datozen 4 urteotari begira beharrezkoak direla ezadostasunak akordatzea eta beraz horrexegatik diot parlamentuan izango diren ezberdintasunak eta izan behar diren ezberdintasunak, nolabait gobernura ez eramatea eta gobernu indartsu bat egitea, beraz, hortan ere egin beharko dugu, baina ez da iritsi momentua. Benetan ez. Nire uste makalean garrantzitsuagoa da beste bigarren akordio, beste arrazagoa iruditzen zaigu. Nire usteak hor bazterrean utziko ditugu. Beste kontu bada zer nolako forma eukiko duen aldaketaren gobernu honek ze iruditzen koalizio gobernua? Koalizio gobernua da formula, erabiliko dugun lehenengo formula horrela izan behar du. Koalizio ezberdinak, koalizio gainera ezberdinak gara bertan gaudenok, gogoratu behar izquierda ezkerra koalizioa dela, gogoratu behar Euskal Herria Bildu koalizio bat dela, gero bai koalizioa dela eta Podemos ez da koalizioa, baino nik esango nuke koalizio baino hori da, herritarren koalizio bat dela, ez? Beraz, hor behar dugu esan bezala, ausartak izan, hor baita ere borondatea da beharrezkoa borondate politikoa, alik eta gobernu indartsuenen egiten. Parlamentuaren kontrolpean, eta geroa baik beti aldarrikatu du eta proposamena izan da kanpainan, parlamentuan indartu behar dugula kontrol saioa, gobernuarekiko kontrol saioa. Baina, formulak gobernu indartsu bat behar dugu. Gobernu hori posiblez balin bada koalizioan zen batzuk, azkenian batzuk eta besteen adostasunak ez dira erresak ere koalizio formula bat egiteko, ikusiko dugu zein den formulik hoberena. Zuekin bilerak egin eta gero Podemoseko eta Izquierda Ezkerrako ordezkariek egindako adierazpen eta lerro artean irakurtzen hasizkero, nik uste dut argi ikusten dela, ez dutela koalizioan sartu nahi, ez dutela gobernuan sartu nahi. Beraiek esan dezatela. Esan beharko lukete, baina nik uste dut, entzulenen artean ere askok eta askok hori erraz ikusiko zutela. Hori horrela, prest zeundekete koalizio gobernu bat egiteko EH Bildurekin? Goazen esan bezala, azkenian gobernurik indartsuena egiten eta ez bakarrik hori baizik eta Nafarroako gizartea hoberen errepresentatzen duena. Egia da Nafarroako gizartea ez dela abertzale bere gehiengoan, eta hori onartu behar dugu, eta horretan gai izan behar gara gauzak ongi asmatzen. Beraz, kontseilari independentez osaturiko gobernu baterantz goaz? Ez bakarrik, eta politikoak baino kontutan izan behar dugu aukera hori, nola ez? Baina formula izan daiteke EH Bilduren inguruko kontseilari independenteak nola ere sartzea gobernuan? Hori da formularen bat, bai? Eta beste asko da ere, esan bezala, lehenengoa koalizio gobernua. Zuk esan bezala, dagoeneko Podemosek eta Izquierda Ezkerrak nik uste, bide bat marraztu dutela, guazen bidea jorratzea. Poliki. Ongi. Iruñeko udalean indarkeriaren gaitzespena eskatu diozue Joseba Siron alkategaiari, zergatik? Alkategaiari, bai, baino alkatearen SH Bilduri, esken nunbait irakurret ez da pentsatu ere. Gure ustez bera, nik azken 4 urteotan bizi izan ditut momentuak Iruñako udalean, nire ustez onartezinak direnak, ez? Besteak beste, ez dakit bortxakeria edo sexu arazo bat izan denean, ez gara kapaz izan, alako deklarazio bat aurrera ateratzeko, kondenazela eta ez zela. Horrela bada, guazen gauzak gainditzea, guazen pausoak ematea, eta gogoratu dezagun, momentu honetan, EH Bilduk, kondenaren inguruan daukan jarrera ikusita, errespetu osoz, legeak esan beharrekoa, herritarrek esan dute esan beharrekoa, eta horretan
Argi eta garbi daukagu, EH Bilduk zuzendu behar dituela elkarrizketa horiek. Hain bai, alkatea lortzeko, alkate gaia den egun Joseba Ziron alkate izateko lortzeko, gainontzeko alderdion botuak behar ditu. Eta gure ustez, alkateak berak zea egoera hori gainditu behar du. Hori da proposatu dieguna, eta orain ikusiko dugu zenolako eta noraino iritsi nahi duen Joseba Zironek berak. Berriro diote EH Bilduk nik ulertzen dut, eta respetu osoz gainera ikusten dut hor bakoitzaren jarrera. Baina esan bezala, guztion alkatea eta guztion bozkak behar dituen alkateak, nik uste egoera hori jasan behar ditu. Bueno, iradokitzen ari gara edo zirriborratzen ari gara kontseilari independentez osaturiko gobernua aintzat hartuz aldaketaren aldeko 26 parlamentario horietatik 9 dituzuela, urrengo indarra 2000 botoetara duzuela. Aski sostengu bada formula hori egonkortasuna bermatuko du. Horrela izan beharko luke eta horrela izaten saiatukora, hau da ez formula berezi baten inguruan, baizik eta edozein formularen inguruan akordio programatikoa eta gobernu akordio tinko bat lortzen. Usue Barkos, geroeko parlamentari hautatua oraingoz, nik esanen dut, foru lehendakari inpektore, zuk nahi espaduzu ere, mi esker gurera horbiltzearatik eta sarri arte. Eskerrik asko.